Aurten, azarako 30an, zaintza greba bat deitu da, Euskal Herri osoan deitu da zaintza greba, eta, esaten dugu ez dala greba ohiko bat, alde batetik dalako greba orokor feminista bat, eta honek esan nahi dau, naiz ta aldarrikapena zaintza eredu aldatzea dan, gizarteko sektore guztiak dauzela deituta greba honetara, bai gizon eta bai emakumeak. Hala ere, ulertzen dugu zaintza eredu aldatzea helburua izan da, gizonak eta emakumeak posizio desberdinetatik hartu beharko dutela parte greba honetan. Ulertzen dugulako oraindik gaur egun bai emakumea garela zaintzan sama dakagunak. Orduan, hori alde batetik. Eta beste alde batetik, ikusten dugula kasu honetan greba bera ez dala helburu bat. Greba izango dela inflexio punto bat, gero honen ondoren iritsiko diren herri akordio hoieri bidea emateko. Eta herri akordio hoien bitartez, Euskal Herri osoan ingo diren hoiekin, aldarrikatuko dugula eta presionatuko dugula zaintza eredua aldatzeko.